Iepa! Bueno, hortzen zegoen diska irekitzen duen abestia, ez? Bai. Bardoak, 21. Silveiraren nola, doinua daukala jartzen du. Nonbaiten. Silveiraren doinua daukala bestia, o... Melodia, barkatu, melodia. Bai, egin genuen Gerturatu mikroetara. melodia horren gainean gustatzen zitzaigulako eta pentsatu genuen gero denborarekin aldatzea eta sortzea guk melodia bat. Baina joan zen geratzen eta bueno, pues azkenean horrela geratu zen gustatzen zaigu eta pues, aitortu behar zen edo Silveirak sortutako doinu bat zela eta jarri genuen libretoan. Laster izanen da gurea jendeak erranen du Silveira entzuten duenean. Marianitona. Hori gertatu zaigu ere, bai, kopiak eta hori. Bai, kopia erratxaioa dago, horrez. Bai, hori esan digute. Bueno, elkarrizketa pixka bat serotasunez hasteko, pues Marianitos taldea, Iruñeko talde mitikoa, gaur enteratu gara Euskal Herriko hainbat txokotan entzuten dutela irratsaio hau, Arrosasaren bidez, orduan igual Iruñeko jendarentzat oso ezaguna den taldea, baina entzuten duen beste jendarentzat igual ezaguna, noiz eta nun sortzen da Marianitos Blai taldea. Ze urtea pasa egin dira, más míticos que... A ver, nor dauka hitzaituko gogoak. Jende asko etorri da, baina nik uste dela horrela libratzen diela hitzaitea. Hainbeste onda. Pues 10 urte hasi dira, eramate ditugu 10 urte, eta ez dakit oso gino hasi zen. Baina nik uste dut, pues uste dut, parranda batean Rubenekin, trikitisa jortzen zuen Marianorekin, pues uste dut bere izan zela sortu zuna pizka bat, sarea bezala. Orduan berak hasi zen hainbat pertsona hitzen, eta sortu genuen, pues, ez? Laukote bat edo alako zerbait ez, hasi ginen, txutxinekin eta... Ez? Ze formazioa hasierako hori? Hasierako formazioa izan zen afari bat. Geratu ginen Laurak hitz egiteko, ez? Rubo, Antxo, Txutxinta, Laurok. Eta gero, bueno, hori, sarean ditzen, ez? Poliki. Osa, bakoitza, pues, ez guzti gura bera, Rubenekin ez zuen pizka bat, jendea oiatu eta lotu, ez? Pues, nik ezagutzen nuen txantratik, gero euskaltegetik ere ezagutzen zituen beste pertsona batzuk, ez? Eta gero, saioarekin ere kontaktatu zuen, eta gatsi zen gutxi gora horrela. Eta hasi ginen Antxoengo Gaztelekuan. Saiatzen. Osa, ideia sortu zen pixkat parrandatik, ez? Lagun giroa, edo, bueno, pues... Rubenen desira eta Antxonek ere kantatzen zuen asko, dinamizazio moduan edo, eta orduan, pues, bueno, nahi horretatik, ez? Musika edo talde bat sortzearen nahi horretatik, idei horretatik abiatuta, jendearekin kontaktatu eta azkenean ezagunetatik, ez? Bakit ezakin hau jotzen duela gitarra gian nahiko du etorri eta deialdea izan zen ensaio bat, kanta batekin, ez? Proposatu zela, guztiak lekartzeko kanta horren inguruan, zera La Tumba, ez? La Tumba. Ojo! La Tumba zera al final. Eta, bueno, bakoitzak eraman zuen pixka bat bere hori, ez? Bere instrumentuarekin jotzen zuena kanta horrekin. Eta horrela elkartu ginen, eta gaur arte, pues, bueno, gure historiarekin eta jende aldaketarekin ere, baina hementxe gaude. Ze urtea izango zen hori? 2009. 10 urte bete berri, ez? Bai, 2009ko ekainetik, maiatza ekainetik, utxe gora bera. Lehendabiziko ensaioa nik uste ideian edo, zera. Ez, lehenago da, baino lehen, bai. Helburu argi batekin, osin bas, jotzeko da... Zen... Osa, kontzerturi zegoen, izan zen... Hasiera batean ez. Nahi genuen jo, ez? Eta joan herrietara jotzera, eta pixka lotxagaberena egin, ez? Zane genuen guajoloteak bezala. Osa, argi erran beharra, ez? Baina, ez, eta gero kontzertu bat berehala atera zitzaigun. Antsoaingo txosnetan, iraian. Orduan, bueno, atera ginen hori lotxagabe. 6 kantakin, 6 bertsiorekin, eta, bai.
Eta 6 bertsio horiek, komentatzen dituzun bertsio horiek, ja markatzen zuten influentzia Maneitos behin izango zen estiloan, no? Ze estilo argi bat dauka Maneitos bai, ez? Bai, ez? Osa, mexikana, ez estilo mexikarra, gero aldatzen joan da pizka bat, baina hasieran bai zen purititoa, ez? Mexikarra, Los Tigres del Norte... Hostia, Guajalotek egiten zituzten bertso berdinak... Taka. Hori. Baina zuego, los guajalotes ikusi duzue, horretzen zarete, o norbait? YouTubeen. Ni berdin, Bai, nik bai, ikusi nuen behin. Bai? Bai, San Ferminetan, itxasnetan, baina espaldin, Bela, bai. Eta ja, kontzertu hori ikusita ja... Bai, animatua ja, ez? Ongi, bazakit abestiren bat entzun nahi aldu zuen. Adibidez, zein? Itzein dugu, ezina eginez... Ezina ekinez egina. Abestia. Asier. Tiki... Hurrengoan esan zemakia. Vale, komentatu behar nuen, tarte bat zegoen bitartean, jendeak deitu nahi baldin badu, pues badak izin dela zenbakia, eta igual galdera baitu tamen. Dei bat sartu berri da, baina ez dakit ez den ongi iritsi edo, baina komunikatzen eman du. Saiatu berriro, deitu duenak. Bera, botako du ezina ekinez egina. Bai, bai. Bai, bota. Zoak batzutan Irunaiaren gainean behar dena okupatuta Garaipenaren zain egon gabe ari dira Jefe Supremoen zain egon gabe ari dira Egunero kaletan ari dira Aritzean baita garaipena proiektu tasmoak etxaiak ere bai bultza Etxaiak ere bai bultza Piko palata haitzurra Burmuina eta gorputza Behar denean irria, behar denean kaputxa Behar denean kaputxa Garaipenaren zain Supremoen zain egon gabe ari dira Egunero kaletan ari dira Aritzean baita garaipena
Ea esaten duzun izena trabatu gabe. Ezina ekinez egina. Ja! 16 de 16. 17. Vale. 16. Bueno, ya. Jarraituko dugu. A ver, nun geratu gara, pizkat historiaren o talderen sorrera egiten dugu. Baina, claro, 2009 urtea zari gara hitz egiten, 2009 urtean gaude, gauza asko pasa dira, ez? Eta imaginatzen zuen taldean baita gauza asko gertatu direla. Ez dakit zen moduzko trajektoria, ez dakit diska bagratu zeuten, orain dela ez dakit bost urde, disko por lustro. Ez dakit, ze taldeak, ze aldaketa jasan ditu, denbora guzti honetan. Jendea aldatu egin da. Bai. Denok aldatu dugu pixko bat. Bai, Rubo zegoen trikiarekin, hasieran, gero Magi egon zen bolada bat, eta azken bi urtetan... Eta orain ni. Eta gero ere trompetarekin bazegoen Natalia, bazela potasasekoa, eta badela potasasekoa. Biziri jarraitzen du. Kanpoan eta sartu da zipi, osea, bueno, sorry. Eta hasieran tromboirik ez zegoen, eta berehala, ez, hirugarren urtean edo sartu zen hasier. Gazte. Eta baran alde izuen. Baranek alde izuen. Aldaketak egon dira. Bai. Hasieran nola ikusi zenun zu talea kanpotik eta barrura sartzean. Ba, ni sartu nintzen 15 urtekin eta bat ziretelak helduan. Tutores legales. Eta, bueno, ba hori, batzutela juerga gogoa eta ni baita, alante. Zero, be. Ez? Claro, aurikularrik gabe. Zero ber dio. Zero, be. Hombre, adin horrekin. 15 urtekin zer nahiago. Gutxi gehiago. Bueno, eta lehenengo diska zen moduzko harrera izan zuen. Izan zen 5 urte zen eramaten jotzen ez. Ia zuen abestiak oso mitikoak ziren Iruñan. Jendeak gogo sartu zuen diska. Zen modu geratu zinetu zuek. Arraro izan zen ez, nik uste orain ikusita igual. Ze, ba hori, abestiak mitikoak ez ziren, ez dira orain ere. Baina guretzat oso ezagunak ziren, oso pila bat alditan jota. Odan, grabatu genituen, igual egin behar genuelako, ez? Edo taldeke olako gauzak egiten dituztelako. Eta hori, ba ez zen izan zerbait berria edo, ez, jendeari erakusteko. Igual bizpairu kanta berri zeuden bakarrik eta bertze guztiak. Ba, zaharrak orduan, bueno, grabatu genuen, izan zen lehenengo esperientzia luzea estudio batean eta hori ere, ikasteko pila bat. Baina, bueno, oza, nik uste dut nik gutxienez kariñoa diot diska horri, ba hori gogoratzen ditudalako orduko garaiak, ez? Baina ez, igual orain gustorago geratu naiz, ni gutxienez. Bai, agian kalitate aldetik ez, ba, lehenengo diska izan zen, ba hori ez, hasiera horretan jagagen eraman urte batzuk jotzen, handik eta hemendik genituen kanta batzuk hor ja oso finkatuta, eta erabaki genuen grabatzea. Egin genuen oso modu xumean, guretzako, etxeko, betiko moduan. Eta bueno, badiogu kariñiko diska horri, nolabait, egin genuen gu dena, baita, marrazkia, diseinua, guztia izan da beti gure artean egindakoa. Baina diska honetan, dio zuen bezala bagara beste gauza bat agian, ez? Edo aldatu gara, edo, bueno, beti egongo gara aldatzen, ez, etengabe. Baina agian musikalki edo bai ni ere agian gustorago geratu naiz diska honekin, ez? Ja, badaukagu garapen bat, 10 urte. Eta gure aldetik prestatuago ere, askoz beste aurrekoa, baino askoz gehiago prestatu dugu. Abestiak eta grabatzeko modua, ja aurreko esperientzia da genuen. Orduan. Sortzi zaudete, venga. Iritzirekin ez naiz aski. Hombre, igual abestiak igual badira defendagarriagoak oraingoak. Hombre, eske baziren beste
Claro, ez que zakit noa zen. Igual, ez dakit, ez que karo bade, lehen da beziko diskotik, letra batzuk, eta ez dakit noa zen. Igual horrengo bestiak dira defendagarriagoak. Bueno, beti defendatu ditugu gure bestiak, Baina, Gauza txungo jarri arte, ez, gutxienez. Aurreko abestiak eta esaten duzu, ostia, eta hau abesten genuen, Eta nira sinesten genuen, edo, Igual, sinesgarriagoak ez da hitza, baina, orokorrean oso gustora. Baina zaldatu da urte hauetan, Gazo ditzit egiten hor. Ez pentsa gauza asko, ez dakit. Aldatu dira gauzak, baina baita gu abestiak egiteko orduan pixkat estiloa somatzen da, ez? Desberdintasuna. Baina izan da oso naturala. Eta ez da zer fortzatua izan. Eta gero kontzertu aldetik, nik uste neko antzeko jarraitzen dugula. 10 urte daramagu ia hori kontzertuen aldetik gauza berdina egiten. Orain agian aukeratzen ditugu, baina gure aldetik ez erretzeko kontzertu asko ematen. Baina hasieran hartu genituen kontzertu pila bat. Zerrendatuta dukazuen zenbat kontzertu? Bai, ditugu zerrendatuta, baina ziur baten bat aztu dugula. Baten bat errepikatu egin delako. Baina, ez da gara heldu 200 kontzertutara, baina nik uste gutxigatik. Ostia. Bai. Hortan, aurten ez dakita llegatuko gara. Baina hori kontzertu bat erabakitzeko hori juteko edo ez, azkenean hori berdin jarraitzen du, edo zein tokitan jo dugu, kasi, eta bueno. Hortan ez dugu asko aldatu. Beste zer parrotz gaur. Zein tokitan jo dugula baiet. Batzuk hobeagoak, beste batzuk txarragoak, baina guztiak oso honak. Margaritos Blayen esentzia ez da aldatu, ez? Bueno, pues itzengo dugu ja bigarren diska honetaz, nahi baduzue? Bai, eta besti bat jarriko dugu, agian, hobe? Zein jarriko duzu? Gini ez duzte errendari ikusten, hauek ez diate ezin duzu jarri, bakarrik akit ezin duzula jarri, ez nafarronak, ez lore bat beste bat. Pues Eskola Zarra jarriko dugu, bideoklipa kalako gainera. Ikus ezakegu orduan, ez? Zeratik ez. Venga, botako dugu. Hortxe da, Eskola Zarra. Ez dutzen ikasi norbait ez zaupaltzerako. Gardotako denbora da, nostalgiarako gordea, ekintza gehiago eta gutxiago berriketan. Azalpuskak besterik ez, zuloztatitaz betea, gorroto ditugun zarrak laster izanen garata. Eskola Zarra, barria eta zerbeza,
kaleetan. Eskola zarra, lokatzeko irriak, lekzio izugarriak, lauak ordez molestatu ta herriz herri ibiltzea. Azken aldia baliz bezala, eroen gisa dantzatzea. Zaza, hainbeste zata. Horra batzen gaitu zuen. Zer? Streaming gaude, zer? Bai, YouTubeen zaudete. Joder, tío. Esto luego lo caparán. Famatuak, ja. Kolpez telebista. Irratia eta telebista. Deneta irakau hemen. Bueno, eskola zarra, diska honen aurrerapen gisa erabili zentuen abesti hau ez, Aitzina Tabernan grabatuliko bideoklip baten bitartez. Konta diguzu pixka bat, nola izan zen grabaketa hori, abesti hau ere, nola erabaki zenten. Grabaketa azkarra, ez? Neko azkarra izan zen, egun batean grabatutakoa, baino lehendik asko pentsatu da, nik uste. Eta ongi antolatu genuen. Hor, bideoklip komandoa antolatu zuen. Ez? Zuek antolatu zenuten pixko bat. Bideokliparen. Bueno, hasieran hainbat abestirekin zarantza genuen, zein aukeratuko genuen bideoklipa egiteko. Eta bakoitzetik ideia batzuk atera genituen, eta azkenan gehien konbentzitzen ziguna hau zen, ez? Pixkat plasmatu zezakelako bakoitzaren ezaugarri batzuk, ez? Bakoitzaren dako eskola zarra esan nahi duena edo irudikatzen duena. Eta mordu honetan, pixka bat, bideoklip horretan, bildu talde osoaren esentzia izango zena. Eta hori, egia esan ikusten nahiko azkarra izan zela gero prozesua. Azkar erabaki genuen non nahi genuen hori grabatu eta gutxi gora beraz sekuentzia egingo genituen. Eta hori, gure lagun batekin jarri ginen kontaktuan, Erika Aldazekin, eta bera prestegoen grabaketa egiteko, eta egia esan bere irudimenean ere konfiantza asko jarri genuen, eta hori, gero egunean bertan berak esaten zigun zer nola hobeago gure ideiekin bat egiteko, eta horrela, arratsalde batean, bai. Eta eskerrik asko Aitzina Tabernari gurekan konfiatzeagatik bestela lekua lortzeko gaizki. Garbituta guzti egin zenuten, ez? Gero taberna garbitu zenutela eta guzti esan diote. Taberna garbitu zenutela. Gero, zuek. Aiko txukun zagoen. Ez dugu sinesten. Igual gero ez igual aurretik, ez grabatu aurretik. Garbitu barriko zuten. Ze, claro, llegande batean grabatu zenuten, no? Bai. Parrandan ostean. Hori da. Bueno, Aitzina Taberna mitikoa, Zue, Aitzina Taberna, zuei, gazteak, Bakoitzari gauza bat igual, Venga, debora daukagu. Nik uste falta zela ez Iruñan badaude tokiak, baina bada toki bat non entzuten den Iruña herriko musika eta gustora zauden toki batean, eta behar zen gazteria gustora egon zezaken leku bat. Bestea, gehiago hori? Ez jende aktiboa dabilela hor, ez? Gauzak antolatzen direla. Ez dela bakarrik taberna hutsa, baizik eta kontzertuak egiteko leku bat, eta salsa dagoela, ez? Zakit. Eta Marianitos bai, no? Ez poko du. Aitzina Taberna. Galdera ona. Kabituko dira? Hostia, kasu, Nahi dugu, baina hortan gabiltza. Aukeraren bat egon da, eta kalabazak ere bai, orduan ailegatuko da. Utxinaka. Bai, baina gogoagatik ez da. Zer gehiago, Asier?
Bueno, non grabatu zu, ja, itzina zai garela, hemen badaukagu esaera bat, badena iruko bat egiten dela, Iruñan. Iruñan. El Triángulo de las Bermudas, olako zerbait eitzen diogu. Ez dakit utzio. Bala, Sounds of Sirens estudioan grabatzea, kolpez-kolpezen diska aurkeztea. Eta Aitzina Tabernan salgai jarri eta kontzertu ematea. Orduan, 3. zati hori ez dakit falta zaizuen, no, ez? Baina... Ezin dugu... Botako diogu ja Aitzinakoi abertze gertatzen hemen. Zer baita ez ari da funtzionatzen hemen. Triángulo de las Bermudas hau pikutara jaten ari da. Orduan, hori, grabaketaz ari gara. Sounds of Siren estudioan grabatu egin duzue. Aurrekoa ez duzu esan nun grabatu zenuten aurreko diska? Alakranian rekordzen Richard. Arkaitzekin. Bai. Ongi auzoan bertan? Bueno, auzoan, batzuentzako auzoan, bestentzako ez dut ustez. Hombre, denak auzo berekoa badira, auzo guztia hemen egongo zen, nik uste. Bueno, venga, bota... Ez dugu aipatu, baina Arkaitzekin ere oso gustora, ez? Etxean bezala egotea, etxean egotea bezala zen. Eta oso ongi eta pazientzia handia izan zuen Arkaitze gurekin, eta antolatu zuen guk ematen algenuena izan zuen moduan. Eta orain hori bilatu genuen pixka eta aldaketa, ez? Nahi genuen txip aldatu, atera igual etxetik, ez? Eta pila jarri guk ere, eta erosotasun horretatik atera. Eta Julenen gana jo genuen. Igual estilo diferentea, ez? Julen azken aldean grabatzen izen narekin alderatuta, ez? Bai. Ez da oso... Zer moduzko esperientzia izan da? Punk. Guretzako ona, galdetu barko diogu bera. Aber nolakoa izan den. Emaitzarekin ere pozik zaudete, ez? Bai, emaitzarekin oso pozik, bai. Bai, emaitzarekin oso pozik. Soinu aldetik eta, gero ere tratua eta, oso ongi. Bai, estilo aldetik, berak ere esaten zigun, ez? Inoiz ez duela gu bezalako talderik grabatu, ez? Orduan berarentzako ere zerbait berri modukoa, ez? Eta hortxe ibili, guk ikasten, eta bera modu batean ere bai, esperientzia berriak bizitzen, así que oso gustora. Exigentea, ez? Da konformatzen edozein gauzarekin, eta hori oso ongi etortzen zaigu, zaigu berehala konformatzen gara. Bai, oso ongi, estutu zigun, ez? Izerdi asko, zer? Batzuk beste batzuk baino gehiago, baina guretzat hori ez, azkenean bada CD-aren azkeneko emaitza hobeto ateratzeko, eta adibidez guretzat egiten zen toma bat eta ongi zegoen, baina gero bera bilatzen zuen beti puntu hori perfekzion eta agian nota bat ongi jotzea eta ikon la nota amaika toma CD-a bada kortapega bat esan da, baina guretzat hobe, azkenean emaitza aterako ondo eta pozik gauderako, baina bai, ordu asko hor, haizeekin hor egon ginen, besteetan ez nintzen ego, baina edibizizeekin. Egon ginen ordu desente hor, poniéndole la cabeza a estallar. Eskerrak pazientzia handia daukala berek ere. Baina gustora. Eta nire kasuan adibidez, lehenengo aldia zenik zerbait estudio batean grabatzen nuena, eta nik uste Julenentzat ere lehenengo aldia zela triki bat bere estudioan sartzen zena. Eta orduan, hor ere bion artean moldatzen, ez? Nota harik bat zegoen, ez zegoen, edo nola funtzionatzen duen instrumentu honek, berarentzako nik uste ere berria izan zela, baina, moldatu ginen. Gustora, ez? Eta... Beste abestitxo bat jarriko dugu? Galetu behar nuen erako, komentatzeko pixka, kolaborazioak, diskaren kolaborazioak. Baina, nahi duzuna. Ez, jarri pentsatu nekoan justo pegatinatik arago abestia jartzea. Kolaborazioa berez dakatela. Eta, kasualitatea, beira, hande. Telepatia izan dugu. Botako dugu abestia hau eta gero kolaborazioetaz eta hitz egingo du. Eta horrengoa akustikoa, bale? Bale, bai. Joan pentsatzen nola ingo duzun. Bueno, hortxe da. Ahí te lo dejo.
Bortitza eta epailea, bai zure begirada. Tabernan askerantzatu egin nahi dut kalean, atzera begiratu gabe herrian, parte hartzen parekidea, jabetu denok boteretu gaitezen. Barruan sartuta guztiz dugu etxaia, barruan dugu ere konponbidea, baitasunaren karretak kendu diezaiogun biolentziari, ez gaitezen maite asko eta betirako, baizik eta ongi. Minigona horrek ez du inongo arazorik, bortitza eta epailea, bai zure begirada. Tabernan askerantzatu egin nahi dut kalean, atzera begiratu gabe herrian, bateak zeparekidea, jabetu denok boteretu gaitezen. Tabernan askerantzatu egin nahi dut kalean, atzera begiratu gabe herrian, bateak zeparekidea, jabetu denok boteretu gaitezen. Boteretu gaitezen, boteretu gaitezen, boteretu gaitezen. Patriarkatuari sua, libre izateko guda. Pegatinatik arago, arezazu zuri ardura. Iepa! Hortxe, boteretu gaitezen, pegatinatik harago hartzazu zure ardura. Ongi da. Hortxe, mezua, zuzena eta argia, Ba, kolaborazioetaz ari ginen, hemen Endara eta Aizeak kolaboratu egiten zuten. Eta hauekin batera ere, hainbat kolaborazio desberdin baditu diskan zehar. Hitz egin pixkat, hauetaz. Kolaborazioak kantetan, berez Aizea eta Endara honetan, pegatinatik harago, koro azken bukaerako koro hietan, nahi genituen ahots femeninoak, eta lagun hauei esan genien, eta animatu ziren, haien lotxarekin lotxakarrita ere. Eta berez gu pentsatu genuen kolaborazioen inguruan, eta batzuetan, hasten ginen pentsatzen, eta jende askorekin kontaktatu dezakezu edo inorekin, aldi berean. Orduan izan da baita oso espontaneoki eta bai kanta honetan zaindu nahi genuela pixka bat hori, askotan galdetu izan digute zergatik kanta honetan kantatzen duen gizon batek. Gaiagatik edo, guk erantzuten duguna da gure taldean gizon batek kantatzen duela eta hori horrela dela eta zergatik ez gizon ahots batekin horrelako mezuak bidaltza, Ere daukagu ahots femeninoen presentzia hor eta uste dut ere goraipatu egin dugula, orduan nik uste zentzu horretan orekatua gelditzen dela. Gero beste kolaborazio bat kanta batetan izan zen Bandidoak kantan, gitarra jole bat, Jorgito, laguna ere dugula eta guretzako dela oso gitarra jole ona, lagun ona eta guztiotzat, eta tipo ezin hobea ere. Eta bai aurrekoan ere kolaboratu zuen eta hontan nahi genion kanta honi baita detailetxo hori sartu, genekian Jorgitok superongi egingo zuela eta egin zuen, etorri zen eta momentu batetan geratu ginen kasi, edo bota ginen kasi atzeraka,
Eta gero, abestietan ez dago beste kolaboraziorik musikalki. Gero bai izan ditugu beste kolaborazio moduko batzuk, hor dago portada, dela gure Aitona JR, hori agian Beñatek kontatu nahi du, anekdota. Beñat. Bueno, hasi ginen diskan diseinuan bueltaka eta hori nola egin, marrazkiak, argazkiak, zer egin gora eta bera, eta bueno, nik nire burua aurkeztu nuen argazkiren bat egiteko, eta ia data gainean botatzen zen, eta ez genik egun osongi zer jarri, eta bueno, Aitonari proposatu nion, nahizu atera taldeko diska nor portadan, eta xukera, baietz, eta animatu zen, gustora, eta kriston parrakatuta genuen argazkia ateratzen, eta ondoren, eta hor dago, bere iaia 80 urtekin. Elegante, eh? Azaldu gure entzulei zer den hor. Pues, entzulek YouTubeen badabiltza, ikusiko dute abestiak hartzen ditugun bitartean hartzen dela, baina, jende guztia oraindik ez dago YouTubeen, hemen gizon elegante bat, atorra eta guzti, txapelarekin, eta sekulako keinu polita eginez. Bai. Kostatu ditzaion, keinu hori... Nola izango da keinu hori euskeraz, izango dizenik? Ez dakit, baina kostatu zitzaion. Ez dakit inoiz egingo izan zuenik. Azten zen behatzekin gora eta bera eta nola, eta ez. Baina, bueno, ongi atea zen, edarra. Eta diskoa diseinatzeko orduan eta esan duzu lehenengoan zuek dena egin zen dutela, ez dakit honetan berdin izan den, o lagundu zaituzten, o... Bai, aurten laguntza pixka bat jaso dugu, eta, bueno, hor ere dago berari dedikatoria bat, da Oskar Oreia, Antxoingo laguna, diseinatzaile profesionala. Eta, bueno, nolabait ere beti ondoan izan dugun lagun bat izan da, diseinu lanetarako, edo bueno, laguntza moduan. Eta aurten egia esan, berak egin duela olako obra hau, Antxonen marrazkiekin, nola ez? Direla baita diskako, bueno, guretzako altxor bat, ez? Asko maite dugun altxor bat. Ahí kontu ze. Nestrimili. Lo que hay que ver, ¿no? Bai. Antxon, zer? Pues hori marrazkia, bueno, bai, nira dira, dik egindakoak, baina, bueno, gustatzen zidalako marraztea, Osa, eskatu izan bazidaten, pikar piedra, pues igual ez nungo, baina, bueno, gustoko marraztea, eta, bueno, eta, bai, nireak nik egin ditut, baina, bueno, badira jendearen zat. Guapo, que la... Pal pueblo. Osa, norbatek hartu bal nire, osa, erabili neduzunerako. Ahí queda eso. Neduzunerako ez. Bueno, ez, osa, hemen lagunek erabilizatela neutenerako. Zan dugu entzaten gaituela Euskal Herriko jendea, así, kontuz, Bueno, vale, pues hemen, vale. Bai, bueno, bai. Ongi daude, bueno, askotan zaiena ez da, marrazkia baino da, nola, abestia simplifikatu marrazki batean. Eta gaira marrazki txiki batean, ez? Ordan askotan, igual, kostatzen da gehiago pentsatzea ideia, marrazkia egitea baino. Eta, bai, niri asko gustatzen zai Sabirreko marrazkia. Bada, Sabirraldia, hitz egiten dugu... Nafarronak, kanta. Letra kuriosa, Sabirraldia da. Hasi letra irakurtzen lehen, eta, ostia, da... Bai, pues eman izkion buelta asko, eta kontua da, abestia ez daki gero jarriko dugun, baina... Dutzuen? Joko dugu. Joko duzu. Nahi baduzu igual, aprobetxatuta joan prestatzen eta joko dugu ya, nahi baduzu. Kontua da, gaia da Sabirraldiaren inguruan, nola sortu zen Sabirraldia, nola zein den bere kutsu, ez? El origen. Zer ospatzen da. Ez, pues nola Zibila irabazi zuten hori eskertzeko sortutako peregrinazio bat dela, ez? Eta nola urteekin kutsu hori galdu du, bueno, berez sortu zutenak ez dute galdu, baina jendea batu da horren ingurura, eta ez dakigu, baina jende asko hartu du zeozer herrikoia edo popular bezala, Nafarroaren inguruan dagoen zeozer hori zuria edo bezala, eta berez oinarria edo erroa bada oso jebia, oso nazkagarria da, ez? Fasismoa goraipatzea. Eta nazkagarria, eta ez dakit jendeak badakien edo ez,
Baina, bueno, guk abesti honekin, pues esaten diegu, entzuten diguteni, pues esaten diegu hori da erroa eta hori ospatzen ari da, eta pues hori, anpoiak eta txistorraren atzean, pues ere badago mierda bat, ez? Eta hori, pues esan genuen, eta marrazkia, pues da super guapo, bueno, ez dakit guapoa den, baina niri da, gehien gustatzen zaidana, pues da asto bat zainori batekin, eta pues hori, bueno, marrazki hori ez da niri ideia, erabiltzen da askotan, ez? Pues astoa zainoriaren aurrean joatea, eta astoaren gainean doana makil batekin zainoria zintzilikatzen, pues eramaten duela nahi duen tokira, ez? Eta pues izango zen, pues hori, las fuerzas vivas, pues Eliza eta ejertzitoa, eta astoa gu, eta zainoria, pues hori, a la Javiera da. Ez? Eta hori. Orduan niri, nik badiot, estima handia gainera delako oso gai hemengo gaia, ez? Osa, bada, Nafarroko oso gai, jode, ez dakit oso lokala, ez? Eta orduan, pues, kanpora joaten, ez gara inoiz kanpora joaten, baina nos bejoten bali gambaran egoitera, eta Javiera bestea, pues, begira, dela hostia. Ja, ez, baina jende asko entzatu horindik ez ezaguna den kontua, ez? Eta, hostia. Ez que gaira kontua da hori, ez, ikuste duzu telebistan, eta bada, zuritu dute gaia, ez? Eta ni ben joan nintzen Javiera gara, eta ez da esaten dutena, nik ikusi nuen, flipatu nuen bazen atortxu bat bezala, baina Elizakoa. Osa, bazen estenatoki bat supera hundia, ni joan nintzen motibo, eta, osa, karpa bat, hori, jendea banderekin, baina jende zaharra eta hori, eta gero, tio, esker ni flipatzen nuen bazen alboetan, rollo kartel propagandistiko de Zarpezlas eta hori, osa, rollo festival, eta jatzen zuen ondian, confesionario, ez? Osa, patrocinado por cerveza. Tiketera ordez, confesionarioa. Hostia, ze maia ahi. Bueno, zero entzutea baino, ez? Letra eta bestia entzutea baino. Osa, komentatu gut entzulentzako instrumentazioa. Zei, esan duzu YouTubeen dela, baina, bueno, entzulentzako. Daukago hemen bi trompeta, tromboi bat, gitarra bi, trikitixa, basua uste dute hautsarekin ingo duela. Bom. Baina, fratu. Bom. Eta, bueno, eta txon baita bestuko du, imaginatzen dugu. Eta bestean nahi baduzu, baita bestua zuen esku. Gitarra... Aizezkoak bizkarra ematen jarri dira. Bai. Eske zute sordina garri. Ja, noski. Sordina gu geratuko gara, sardina geratuko gara. Mogituko dut mikroen bat, hasi horretik? A ber, pues... Gitarrena igual eta... Aktuatzeko? Ongi entzuten da, Bai, pixkanaka irekitzen goaz mikroak. Adibidez hori bota aizen aldera, eta baxu jarri dugu. Ez dute behar mikroa, nik uste. Ez dela behar, benetan. Vale. Baina, sobre la marcha irekiko ditu mikroak. Asko entzuten zen normalean, osea. Venga, va. Bat, bi, hiru, lau. Santa Kristoren tamainakoa Adoaz Artzaina pozik berriro ardiak pentsatu gabe bai doaz Adoaz Martxoan San Ferminetan guztiok txuri gorri ziazten garen bezala Martxoan Iparraldetik egora nola patxarana den gogokoa Martxoan Bidean ditugu berriz Nafarronak ibiltzen Xabierrera Berrogeian altxamendua ospatzeko egin bezala
beste gerra baterako jende nahikoa. Nazka diario debarrak esan dakoa. Denbora segi bitartean sinetxiz goaz. Kristo aurretik kristaua bazera Nafarroa. Pausoka, 36ko martxa militarran bailintzan erritmora. Pausoka, iraganean hiltzaturik aurrera egin gabe pausoka. Bakarra, Nafarrak izateko manera naturala eta bakarra. Zapaldutako herria torta politikoa baikara. Nafarrak bidean ditugu berriz Nafarronak ibiltzen Xabierrera. Berrogeion altzamendua ospatzeko egin bezala. Beste gerra baterako jende nahikoa. Nazka hoiarrak pregoian esan dakoa. Denbora segi bitartean sinetxiz goaz. Kristo aurretik kristaua bazera Nafarroa. Gau beltzetan atera ziren maitasune motxila bete guk bezarka tu genituen herri hontan atzerrian edo espetzean distantzia mendekuan guk bezarka tuko ditugu herri hontan
Epa! Ei. Zer da hori ba? Ei. Ba, kortatu bat, Kortatu bat ekarri dute. Baina ez duzu prestatu? Ba, ez du prestatu, ¿Al aire? Ez. ¿Al aire? Bastante tengo aquí con el percal que tengo. Mikro dena, orain, a ver, ez entzungo zaizuen guzti hori, poliki, Bai, hostia, kriston plazerra horako, ez? Abestia guztiko bat, hemen? Bai, ostra. Ja, formatua, ja... Inoiz baino jende gehiago egonda akustikoa jotzen, eta inoiz baino mikro gutxiago erabili ditugu. Baina, bueno, ongi, atera. Agian hori da klabea, Beno, herri hontan, kortatua da. Norena da... Nondik hartu duzu, Basti hau, Norena da bestia. Pogesena jarri dugu, baina zalantzak ditugu. Nola zalantzak? Irukoa? Irukoa, bai, benetan. Deituko genuke, bai. Ez dago argi. Iatorria beraiena da. Ez daukagu argi ez da Pogeseko abesti originala edo... Ja, mitika... Baina, herrikoia. Igual, ezagunarazi izan duena eta Pogesez. Bai. Dibezakit, jatorria, baina igual... Ja, de hecho, bai... Guzti genuen de Pogesera, baina. Bai, izan ditugu ez, abesti batzuk hemen atera ditugu bat, euskatera egun bertxio, jo, que ezakitzen bat, azken herrikoia direla eta... Eta zuentzako zer da de Poges, o kasualitate, o norbaiten kontua, o... Kasualitatea ez da izan, Ez, pues... Nik entzuten nuen abesti hori oso polita iruditzen zizaielako, eta beti kontzertuetan ez genukan repertorioan, eta astutan egiten nuen... Improvisazioa. Kapela? Txantrako inglesean. Bai, hori jakin gabe, asmatzen. Eta behin tipo batek, ezagutzen dugun tipo batek guztiok, ikusi zigun kontzertuan, eso... Hori da, errespetu falta bat, abesti hain polita eta horrela pultzea, hori da, errespetu falta bat, hori irutzunen esan zigun. Aprendete la letra. Aprendete la letra, bueno, eta hori. Eta orduan, kasoen genio, eta zen, joder, pues igual egia da. Osa, abestia super polita da, pues, kasoen genioen tipuari. Eta egin genuen letra, bueno, ez dakit, nola sortu zen letra, tematika da. Bueno, sortu genuen. Ez que ez dakit, nola. Sortu genuen denen artean. Sortu zen denen artean, Uste baiet. Uste nik egin nuela. Cesarre jarri zion letra bestiari. Pues baina ideiak eta hori egin dituen. Ideia, genuen... Esto goratzen zongi. Tematika horrekin saiatu ginen abesti bat egiten ez, baina ez zen inora llegatu. Eta hemen sartzen zen oso ongi bi estrofatan. Pinpan, erresa, txukun eta panfletori gabe. Eta ongi, eta gustatzen zaigu, ez? Abestia. Bai. Ez dugu itzaino ez dizu galdetu, 11 abesti dituela diska honek eta 11 abestiak euskeraz, ez? Argi izan duzu beti hori, ze ez dakit lehenengo diska bat erdera zegoen, ez guztiak euskeraz dira. Igual zatiren bat, bai doa zegoela abesti batean. Bai, baina... Argi izan duzu beti hori... Hasieran, eztabaidatu genuen pixka bat, ez? Denetariko iritziak zegoen, baina berehala erabaki genuen... Hasieran igual ez zen naturalena. Igual lehen gehiago egiten genuelako gure artean gazteleraz, hain ere ez da erraza, Iruñerrikoa gara eta jende guztia bezala, pues... Baina, horrekin ere gustora, nik uste dut auto horrekin gustora gaudela eta beste modu bat ere kuina sartzeko, ez? Zer, saiatuko gara beste akustiko bat egiten, denboraz bestela larri biliko gara eta? Akustikoa ja, bestea? Bai. Ja, mugitu berriz mikro guztiak, zin mugitu behar dugu. Ja, horrela da. Bai, da. Muy behar dira, aizezkoak. Hormara, aizezkoak, hormara. Antxono, bainat, ez duzu ze abesti joko duzu eta itzegin pixka bat abesti honi buruz. Bai, orain joko dugun abestia lore bat beste bat da.
Eta, pixka bat salatu nahi dugu letra honekin, hainbat eta hainbat torturak egon diren torturazko kasuak gure herrialdean, eta pixka bat, gehien bat Mikel Zabaltzaren kasua ere, ez? Pixka bat urbiago tokatu zaigulako. Baina hori, gainera 30 urte egin ditu. Gehiago, uste dut, baina, bueno. Eta honekin bat etorri da besti hau ere, eta pixka bat salatzeko egon diren kasu horiek, eta espero dugu gehiago ez egotea, baina, bueno, gai horri buruz. Ongi. Nahi duzunean, Benitoz Blai. Iratiko bazterretan, altzako espaloietan, berdin norbaitzetako lan. Lore bat, non dago? Mikel non dago? Euskal Herriko hormetan, errepidetak kaletan, zientoka eskut pintatuta, non dago? Guardia Zibila lege antiterrorista, bertxio ofizialen zista, bizirik eramantaia, berriro beste bat. Mikel Zabaltza Amparo Arango Alasa, Zabala edo Txaparte, bizirik eramantaia, berriro. Baina gure memorian ez dago galdutako objeturik. Bihotz gabeak garela ez duzue izango esaterik. 30 urtetan gure adizki oroiturik. Ta egia jakinen da belaunaldiz, kaixo bakoitza esatean, gazta bakoitza egitean, mendian pauso bakoitza ematean, lagunei aurpegira begiratzean. Nazkatuta, tren erasoek zaurituta, eroliko kidekin arazotan sartuta, bizitzarekin guztiz nekatuta. Ikusezina basoan zin plazan, ospea arranoek eramanda, beste kutzitako agurrak eguneroko bazka, ona da artoa ogia faltan. Beti suerte txarreko baina Felize gaztiaren gisa, gutxi
bero zenean. Egan da belea, itxura faltan jarrera, urtez urte beti aurrera, ezean inkarraka. Egan da belea, itxura faltan jarrera, urtez urte beti aurrera, eta besteak sobera. Iepa. Bueno, zea beste izen hau, jarri duzun bigarren hau? Egan da belea. Zea baita esan duzu abesti honi buruz? Abesti hori da, omenaldi bat, bele den edo nori, gu talde bezala ere bele sentitu gara askotan, ilun, eskor, okertzen, eta berri sentituko garen, horrela, egin dugu metafora, belea pixkat txori hori, bakarti, hori, guri buruzko kanta, primizia. Exclusiva. Ez dago... Deitzen zaudete o ez? Oi. Zei oso? Ea deitzen ari zareten, ez zaudetela... Pues, eske bi telefono ditut. Roto izenak. Empieza por 6. Bueno, ikusi dut hortik gidoian zegoela galdera bat, galetzen zuela zuen estiloari buruz. Naparmix hitza jartzen zuen ondon, ez dakit zuek nahi duzuen, o gustoko duzuen hitz o estilo hori, o simplemente berdin zaizue. Bueno, berez ez diogu gure musikari horrela deitu izan, asmatu izan dugun hitza edo estiloari definitze horretan izan da mix and roll, gu bai gatoz edo eragina izan dugu gajalotetatik, naparmestetik, zergatik ez, Tijuana in Blue, beste hainbat talde eta horregatik, guaz eginen rantxera kutsu horrekin, edo mexikar kanta horiekin, bai bertsioak edo Tigres del Norte edo gehiago Mexikotik etortzen zirena. Baina gero gure kantetan deribatu izan dena da pixka bat gehiago, rollo makarrilla pixka rock and rolleroa, badugu gitarra akustikoa, rantxerik hori horren kutsua jarraitzen duena, baina baita distorsioarekin eta beste elementu batzuekin. Horregatik gure nasketa edo Mex and Roll. Ongi? A ver, entzuten dago. Norbait daukagu telefonoan beste aldean. Opa, Epa. Nor dago horra? Ai ba. Falta dena, ez? Falta zaizuena, bai, roto, kaixo. Hostia, kaixo. Rotiko. Venga, peña. Yo que iba a hacer un pedido y me pasan aquí, tío. ¿Qué queréis para cenar? Venga. Sácate unas pizzas o algo. Tío, que me he hecho la siesta y me ha apalancado, tío, qué mal rollo. Bueno, aquí estás para dar la cara. Osea, etortzekoa zen, baina lo geratu da. Hori da. Osea, atxaldeko 8 berandu egin zaizu, Ya te digo, chaval. Estoy vacaciones, tío, dejadme... Te están poniendo aquí a parir, no sé si quieres defenderte. No, y es que me llevan pitando los oídos un rato y digo, ¿es de las muelas? No, es de los marianos. El dolor de muelas que te generan los marianos. No, ya me acostumbro después de tanto tiempo, tío, o sea, hay que... Ya os quiero y todo, ya es cariño esto. ¿Qué tal el disco? O sea, por aquí nos han dicho que se han quedado muy a gusto con el disco, que con el anterior también guay, pero que con este que muy a gusto. Yo la verdad es que con lo rarito que soy para la música, la verdad es que me ha gustado bastante. Incluso hasta me lo pongo en el coche de vez en cuando, Hola. Pues te habíamos subido un cajón flamenco para que tocaras aquí en el acústico, pero como no has aparecido, pues eso. Sí,
Alan Besica y mejor, le doy mejor que yo de todas formas. El Toñín que tiene ahí sangre medio gitana. Que toques tú, dice. Ongi. ¿Quieres comentar algo más del disco, del grupo o algo, Roto? Pues no, tampoco. ¿Lanzarles alguna pregunta a los marianitos que están aquí en el estudio con nosotros? ¿Que habéis llegado bien, puntuales todos o...? Hemos llegado por el camino, ¿se ha caído algún árbol o algo? ¿Se ha caído algún árbol? No había árboles en la barrería. Han llegado todos puntuales menos el Roto. Exactamente. Ya te digo, tío. Pues eso, gente. Es que mola un poco, mola la incomodez esa que se crea ahí. Teléfono, estudio. ¿Con quién hablo, no? Silencio. ¿Este me suena? Música de fondo. 1 minuto para acabar. 1 minuto para acabar el programa. Bueno, Roto, agur, Dale, majos. Venga, Roto. Dale, besico. Iritzen da minutu bat benetan? Bai, benetan, bai. Nun jotzen duzuen, nun erosi dezake jendeak diska minutu batean? Pues hainbat tabernetan, Iruña herrian, inguruko herrietan, bueno, asko ez, baina badaukagu gure sare sozialetan eta web horrian zerrenda bat. Eta hori 5 euroren truke, soilik, eta... Doainik ere deskargatu daiteke, eta entzun daiteke YouTubeen edo... 8 segundo, 7, 6, 1000 esker zuei etortzeatik, eta motz gelitu zaigu. Eskerrik asko, Marianitos. Aio. Ba, ondo izan. Eta, Asier, ze? Zan utxa.